gaur hemen gaude, sarean euskaratik eta euskaraz sortzen dugunon izenean. Pantalla baten bestaldean, mikrofono baten aurrean, edo ordenagailu parean, orduak pasatzen ditugunon izenean. Baina batez ere, komunitate baten izenean. Sareko komunitate euskaldunaren izenean. Sarritan entzuten da, internet mundu oso lotzen duen espazio irekia dela. Bertan, bizitza errealean bezala, hizkuntza batzuk erraldoiak dira, eta beste batzuk, gurearen antzera, txikiagoak. Hizkuntza hegemonikoen nagusitasunaren aurrean, ezinbestekoa da, euskarak, sarean ere, bere lekua izatea. Eremu digitala gure bizitzako espazio garrantzitsua da. Horregatik, bertan ere euskaraz bizi nahi dugu. Sarean euskaraz barre egin nahi dugu. Euskaraz eztabaidatu eta jolastu. Euskaraz maitatu, dantzatu eta sortu. Azken finean, euskaraz izan. Zoritxarrez, askotan entzun izan dugu euskarak ez duela lekurik sareetan. Ez dagoela nahikoa jenderik, ez dagoela merkaturik, ez dagoela interesik. Baina, kontrakoa frogatzen ari gara etengabe. Teknologia berriei esker, kamera batekin, mugikor batekin eta mikrofono xume batekin sortzaileok erakusten ari gara, espazio honetan ere, sarean, euskarak ez duela existitzeko baimenik behar. Jetzi. Fine. Bideo horretan, batzuetan, bakarrik sentitu arren hor gabiltza buru edarri. Gaztelera, frantzeta eta ingelesa bezalako hizkuntza erraldoien artean gure tokia egiten. Eta zaila izan arren ez dugu amore ematen. Elkarrekin eraikitako sare honetan beti topatzen dugu gure edukia, eskertu, partekatu edo iruzkindu egiten duena. Eta horrek gogorarazten digu egiten dugunak zentzua duela. Gaur, komunitate horren parte zareten guztiei, eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen babesari esker jarraitzen baitugu aurrera. Eskerrik asko! Gaurkoa, ez da urtetik hasi den mugimendu baten ospakizuna. Duela urte batzuk, sare sozialak oraindik hastapenetan zeudenean, baziren sarean euskaraz bizitzea posible zera sinitzen zutenak. Hor zeuden sarean, Sustatu, Libresale, Irratia.com, Euskal Jakintza, Luistxo, Teketen, Teknopata, Zargain, Ipatz, Gabi de la Maza, Arkakuso, Aiora Probatzo, beste askoren artean, arnasgune digitalak sortzen. Haiek esker ikusi genuen interneten euskaraz ere aritu zitekeela. Hor daude halaber euskarazko Wikipediaren alde orduak eman dituztenak, edo Irumia Artuiz bezalako ekimenak komunitate txiki batek ere zarata handia egin zezakeela erakutsi dutenak. Sare sozialen hastapenetan lanean eritu ziren guztiek bazuten zerbait komunean. Egiten zutena gustoko zuten. Prozesuan dibertitzen ziren. Ez algoritmoagatik, ez diruagatik, ez ikusgarritasunaagatik, pasioz baizik. Eta hor dago gakoa, euskara ez da algoritmo bat. Egunero aukeratzen da, egunero elikatzen da. Horregatik dire hain garrantzitsuk arnasgune digitalak. Bertan ere, euskarak arnasa hartu eta eman dezakeelako. Noski, arnas emate horrek erronka handi bat ere badakar. Euskarazko edukiek, sare sozialetan, algoritmoetan, bertzi hizkuntzetako edukiek duten presentzia eta indarra lortzea, hain zuzen ere. Honi lotuta, ideia bat argi utzi nahi dugu. Benetako helburua ez dago zenbakietan. Hau ez da ikustaldi edo jarraitzaile kopuru kontua soilik. Sareetan euskaraz aritzea elkar babestea da, elkar ikusaraztea eta gure esentzia bizirik mantentzea. Elkar aitortze horretan baitago benetako indarra. Zorionez, dagoeneko belaunaldi berri bat hemen da. Euskaraz bizi nahi duen gazte komunitate anitza. Hortaz, euskarazko eskaintza askotarikoa izatea ezinbertzekoa da. Euskarak denetarik behar eta merezi du. Gamer batek zuzeneko bat euskaraz egitea bezain garrantzitsua eta beharrezkoa da kulturaz, zientziaz, musikaz, politikaz, literaturaz, modaz edota sukaldaritzaz hitz egitea, umorea sortzea, entretenitzea, aldarrikatzea edota hezkuntzari buruz hausnartzea. Euskarak ez digu soilik komunikatzeko tresna bat eskaintzen, mundua ulertzeko eta ingurura begiratzeko modu propioa ematen digu.
Hizkuntzaren baitan dauden gure herriaren historia, gure memoria kolektiboa, gure ohiturak, gure lurraldea, gure kultura eta baita urteetan zehar bizi izan ditugun borrokak ere. Guzti horrek baldintzatzeu ze kontatze deun eta nola kontatze deun. Horreatik, garrantzitsua iruditzen zaigu, edukila euskera sortziaz gain, gure erreferentzia propiotatik eta gure bizipenetatik abiatuta itia. Euskera sortze deunen ez gea beste hizkuntza batutan dona itzultzea mugatzen. Gure ikuspegitik mundua interpretatzeko eta konektatzeko aukera ere badakau. Eta hori da hain zuzene, sariai benetako aberastasuna emateiona, guretik eta guretzat itiak. Gaur egungo testuingurun, sarek eta plataforma digitalak dira belaunaldi berrin topagune nagusia. Garai hontan gazte askontzat saria ez talako eoteko beste espazio bat bakarrik. Sare sozialak dira plazak, tabernak, ikasgelak, lagunak, sare sozialak dira kulturak indakaen aurreneko kontaktua. Eta espazio horietan euskeraik ez bado, utxuna handi jaukiko dugu. Ondorioz, hizkuntza hegemonikoan aurren ezin gea geldi geratu. Euskeratik sortutako askotaiko edukila berdeu, erreferenteek berditugu. Eta batez ere, komunitatea berdeu. Eta hau danon eskudo. Ordo sariak eskaintzaigun aukerek handina. Mugak gaindituz komunitatea sortzia eta saretzia. Euskal Herria mapatik haratago eamatia. Herri txiki bateko gazte edo ezain gazte batek beste puntako euskaldun batekin konektatu eta komunitatea eraikitzia. Sarek geografikoki kogatzea gaitue, baina baita kulturalki eta emozionalki ere. Eta guk argi dakau. Euskal Herria, euskalduna izateko euskarak saren ere ikusgarritasuna eduki behar du. Elkarlanen, konpromisoz, maitasunez. Hitz hauekin gure ekarpena balioan jarri nahi dugu, izan zienena, garenona eta izango dienena. Eduki sortzaileok be euskalgintzan parte galako, euskerian presentzia handitzen gabizelako, espazio berrixak zabalduz. Eta behar badazga konturatzen, baina etorkizuneko arnasguniak eraikitzen gabiz. Ez ga algoritmo baten ondorixua, ez da marketing estrategia bat bez. Komunitate bat ga, euskeraz edukisa sortzen daben pertsonak, ate bat zabaltzen doza beste bati. Eta igual, bideo, meme edo podcast horrek norbaitxi euskeraz bizitzeko autua eitzeko ematen dotza. Danontzat dago lekua sarian, eta danok nahi zaitxuztegu euskeraz. Euskalki guztietan, euskera batuan zein euskera ikasteko prozesuan. Zuen pasinuak, iritzixak, emozinuak, bizipenak euskeraz transmititzean, jendiak zuengan, gugan edo euren buruan islada ikusteko aukeria zabaltzen dugulako, eta euskeraz bizileikela erakusten dugulako. Zuen kamarak hartzeko momentua heldu da, hasi sortzen, zuen etxetik, zuen herritik, zuen auzotik, euskeraz. Hasi bilatzen, ikusten, partekatzen, komentatzen, jarraitzen. Asko gana dagoeneko euskeraz sortzen dugunok. Ez daigun itxoin, ez daigun pentsau txikixegisak ganik. Gure aurretik bidea itxen hasi zirenei esker garegu hemen. Euskera geixau nahi dugulako, ausartaua, libri hau, zentral hau. Euskeraz bizitzeko baldintza duinak nahi ditugu Euskal Herri osoan eta baitxa sare sozialetan bebai. Euskeraz bizi nahi badugu, sariak euskeraz ikusi, entzun, sortu eta gozatzen hasteko momentua da. Errekaz erreka indeigun itxasua, pantaien aruan euskeraz bizitzeko ahotza izan gaitxezen. Gora sareako komunitate euskalduna!